Arrasaten jaio zen 1810ean. Bere aita, Union Zerrajera galdategiko burua zen. Musikari eta musikazale amorratua izanik, Albinaren musika hezkuntzaz arduratu zen bereziki. Halako aleginak, gaztearen aparteko gaitasunerekin bat egin zuen, eta berehala gailendu zen biolinista trebea bezala. Madrileko Orkesta Nazionalean, bakarlaria izatera iritsi zen. Erretiro hartu zuenean, herrira itzuli eta Arrasate musikalen aritu zen irakasle eta bakarlari gisa.